Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zara, txuri beltzargazkia, suz grabatua, are asko ekaitza, are asko hitza, zigor gabe errudunak noiz justizia herria. Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zara. Maite zenuen hiriak, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. 8 de julio, Germán, libertad contra sus balas. Querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán, herida pero alentada. El día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Gaur urtero bezala, uztailak 8 antolatzen da Germani omenaldia. Goizan egiten da omenaldi ofiziala edo, eta arratsaldean egiten da peinen omenaldia. Eta beti etortzen gara peina guztiak zezenetatik atera ostean. Eta egite da hori, omenaldi bat, esateira hitzik batzuk, eta gero jarranako txaranga jotze du zerbait. Eta aurten gauzak aldatuz, baina hau egiten jarrituko dugu, eta gero joko dugu estiren bat eta pixka bat, oroitzeko Germanen memoria. Eta espero duzue jende gutxiago, edo koronavirusa dela eta? Bai, justu pasan urtean izan zen gure lehen urtea, eta izan zen justu euria egin zuen eguna eta zen zezenketarik egon, eta torri ginen kasi bakarrik. Osea, pasan urtean baino jende gehiago, seguro. Baina aurreko urteetan baino jende gutxiago, seguramente. Gainera, distantziak mantenduz eta horrela, jende gutxiago sartuko da hemen, seguramente. Osea, alde nahinean gutxi badira, baina etortzen bada jendea, ondo.
daramagu 17-18 urte peinan sartzeko hori gogoekin eta hori, eta ja ni 15 egunekin ja sartuko naiz, eta hori gogo handiekin, eta ez da. Bai, lagunak gogo asko ditu peina sartzeko, eta oso gaizki iruditu zitzaigun poliziak egin zuena Germanekin, eta hori. Ba, hemen gaude elkartasuna adierazteko eta hori, elkartasuna emateko, adierazteko eta hori. Urtero egiten dugun omenaldia edo hori, German hori. Urtero etortzen gara peinarekin Germanen homenajera, beti berarekin gaude. Eta hori, omenaldi bat emateko eta jazta. Merezi duelako eta jaztea. Bueno, gaur urtero bezala egiten dugun omenaldia egin dugu, beti zezenetatik ateatzen garenean etortzen gara ona, eta mantendu dugu pixka bat jotzen dena bestia eta lore sorta bat jartzea monolitoan, hilarrian. Bai, izan da motzagoa, normalean beti irakurtzen dugu komunikaturen bat, baina pentsatzen genuen abestiarekin aski zela, eta motza egiteko batez ere, bai. Bai, etorri dira, hau antolatzen du Iruñeko Peinen Federazioak, eta etorri dira peinak bi pankartekin, eta gero kideak peina guztiak ziren hemen, bai. Ez genuen espero egoeragatik, normalean denak ateatzen gara eta etortzen gara ona, eta ez genuen espero egia esan hainbeste jende, baina oso pozik. Bai. Azkenean, ez nizuk esango zein urtetan hasi ziren, baina, daramatzagu urte pila hau egiten, zergatik bi, ez dakit. Bi eragile ezberdinak direlako, azkenean peina dira gauza bat, San Ferminen 78 da beste eragile bat, mobidekin eta Argentinako kereian eta bar, eta peinak beti egin dute edo urte asko daramatzate egiten omenaldi hau. Justizia ez dagolako, berez, egia ere bai eskatzen dugu, eta, momentuz ez da ezer egon, ez da inor eseri epaile baten aurrean, eta egin zutenagatik, arraski bat izan zen, eta eraso bat, Iruñeari eraso bat izan zen, eta mantentzen da oraindik jendea gogoratzen du, zer gertatu zen, bizi izan zutene gogoratzen dute, eta, belaunaldi joan da, pasatzen ez, movida hau, eta oraindik dago zauria irekita esango genuk ez dakit. Ni Alegria Iruña Peñakoa naiz, nire izena Odei Garzia Zilu da, eta Alegria Iruña Peñakoa naiz, bai. Bizitza osoaz, nire gurasoak edo peñakideak dira, orduan txikitatik jaso dute peñako bizitza edo, txikitatik naiz peñakoa, bai. Bai, urte luzez egon naiz nire peñako juntan, eta urte desente ere bai federakuntzan, bai. Pues nire kasuan nahiko berezia izan da beti, ze etxetikan jaso dut ere beti informazioa, nire aita garai hartan presidente esan peñan, eta beti izan da zerbait oso presentean niretzean, ez? Nire gurasoek oso gertutik bizi izan zuten egun hura, eta, igual horregatik, herentzia horrengatik, nik oso bizi izan dut beti egun hau.